Gerra garaia zen, eta denbora litzar eta trista izan zen denontzat. Egun honetan, orain dela 30 edo 40 urte, Durangoko bombardaketa izan zen. Igandea zen, eta oraindik buruan neukan aurreko gauean gertatutakoa. Nire aita etxetik atara zuten eta ama negarrez hasi zen. Andremariko elizan meza zegoen, baita merkatua ere. Ni ere amarekin eta nire nebarekin merkatura joan ginen. Bat-batean sirenak entzun genituen, arrisku alarma zen. Denbora gutxitan hegazkin asko agertu ziren zeruan, eta bombak botatzen hasi ziren, eliza gainean. Jendea korriketan hasi zen, eta bombak jauzia ahala, gero eta pertsona gehiago hiltzen ziren. Batez ere, mesetan zeuden pertsonak. Gau horretan, amarekin gauza guztiak hartu, eta mendian daukagun etxetxo batera joan ginen. Hor izkututa ginen. Ez nekien zer gertatzen ari zen. Ez nintzen ezertaz ohartzen. Ni oso kezkatutan nengoen. Denbora guztian amari galdetzen nengoen, ea zer gertatzen ari den, zergaitik etxetik joan behar izan garen. Amak ez zela ezer gertatzen esaten zidan, denbora gutxitan dena bere egoerara bueltatuko zela. Nik ez nuen sinestu, ama gauetan negarrez ikusten nuelako. Bildur handia pasatzen ari nintzen, eta orduan nire neba nagusiak kontsolatu egiten ziren. Gerra amaitu zenean, aita etxera itzuli zen. Denok postu ginen esanez, dana amaitu zela eta elkarrekin geundela. Urtea joan ahala, konturatu naiz, zer nolako sortea eduki dudan, gerra horretatik laurok bizirik atera ginela.